Bueno, gaur nahi genuen duatloi txiki egin, eta nahi genuen egin poliki-poliki umeek eta neskak ikasteko zer da duatloia. Orduan federazioko joseak ere etorri die eta dana, eta boxesa jarri deu. Orduan dena esplikau diogu nola egin barzta, dena haundik bezala, eta poliki-poliki jundie egiten, eta ni pentsatzen de posi bukatu die danok. Gare hemen 22 edo 23 pertsonak talde bat egin deu, triatloiko talde bat egin deu, eta nahi dugu guri nola gustatzen zaigu deporte hoi, umeei ere ikasteko nola den kirol hoi, eta poliki-poliki jugun gauzak egiten. Helburuk daukegu, nahi dugu ikastola txiki bat egin poliki-poliki umentzako, eta gauzak egiten umeek kirol hau nola den jakitzeko. Gutxi gora bera 50 etorri die, eguraldie ona atera da, hau duatloia egiteko, eta posik gare, ume mordo honekin, posik gare. Daure 3 maila, dare benjaminek, alebinek eta infantilek. Eta horiek bukatzen dutenen, egingo dugu txiki-txikientzako, ikastaro txiki bat, beraiek ere jakitzeko nola den duatloia. Ibibilida hasten die korrika, txiki 500 metro, eta juten die haunditzen, distantzi, eta gero sartzen die parken, kilometro eta piko zirkuito badaukeu kilometro eta pikokoa, eta hor txikik bueltatxo bat ematen dute, eta ja hondik 2 buelta ematen dute. Eta gero berriro korrika egiten dute 200 metro edo 300 metro bukatzeko. Lehenengo ikastola eman dizkigu 2 buelta, eta gero jungea ariztia, baitea aldapa gora batzuk, errek aldetio eta hola. Udazkeniko guztok ez dute asko lagundu, baino batzutan jetxigatxirri nutio eta alde honain du. Eta lehenengo aldea altzen duatloi batean parte hartzen zenuena? Duatloian bai, baino triatloian eta maratxoetan ez.